Arratsaldeon denoi. Emanaldi honetan hitzez eta irudiz erakutsi nahiko genuke egoerak aldatzeko daukagun gaitasun kolektiboa. Ohar batzuk partekatu nahiko genituzke dena arin eta ondo joan dadin. Zuetako batzuk pieza bat eskuratuko zenuten oraintxe, emanaldian pieza garrantzitsua zaretelako. 20 pieza dira guztira. Alaiak hiru testu errezitatuko ditu eta testu bakoitza amaitzean entzungo duzuen soinu paisaia hasi orduko, pieza egokitu zaizuenek banan-banan altxa eta kuadro zuri honetan itxatxiko duzue zuen pieza. Alaiak errezitatuko duen lehenengo testuaren amaieran, piezaren atzekaldean borobila duzuenak altxako zarete, bigarren testuaren ondoren irukiak eta hirugarren testuaren bukaeran laukiak. Presari gabe, baina erritmo arinean egitea eskatu nahi dizuegu. Nahi duzuen lekuan eta nahi duzuen norantzan jar dezakezue pieza, beti ere laukiaren barruan. Eta ni hemen egongo naiz baita ere, ba esku bat botatzeko. Arizmendieneko lorategi ederronen puska baten hiru aldaera sortuko ditugu gaur, hiru emanaldiren bidez. Gozatu. Landarea. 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 Homo floresiensis edo Homo clorophyllisetik datorren bizidun mota. Ornoduna, ugaztuna eta aragilalea. Landarea. Bere buruak imatzen duen pertsona. Elikadura. Sare sozialetan egiten du fotosintesia eta aditua da hitzak karaktereka laburtzen. Fotosintesia. Oinak lokatzetan izanagatik, loratuta dagoela erakustea gustatzen zaion izaki biziduna. Lan egiten duen darea. Daukan tokia maitez eta landa area begiratzen duen bizidun azizalea. Landare motako gizakiek kalkulagailua erabiltzen dute amesteko. Ukitu erretxina izan dezakete? Landare motako pertsonak erortzeko beldur dira eta ez dira ibiltzen. Gora egiteko jauzi egin nahi dutenean, beherantz egiten dute jauzirik handiena, sustraiak sakontzeko. Landarek ura behar izaten dute, baina aski izaten zaie hau. Ur gehiegi jasoz gero, usteldu egiten dira, ez baitakite ezetz esaten. Ongarriak behar izaten dituzte landarek, baina askotan ongarriak edo ongarri ustekoak kaka dira. Onbeharrez isurtzen dizkiete normalean, baina askotan landaretarrek nahi duten bakarra euren usain gozoa mantentzea da. Landaretarrak euren sustraiei lotuta bizi dira eta ondoko bizilagunei ere sustrai moztasun bera opa diete. Ez dute lur gehiago nahi izaten, baina euren lurra euren lurtzat izaten dute. Euren lurrean tematzen eta errenditzen dira, lur jote onda ere. Kanpora begira egotea behar izaten dute eta zimeldu egiten dira itzaletan. Ordea, landaretarren arriskurik handiena gehiegizko esposizioa zerretzea da. Landarek erne ibili behar izaten dute zomorroekin. Oparotasun garaian hurbiltzen zaizkie ostorik leunenak lapurtzera. Landare batzuk barnerakoiagoak dira eta kristalaz bestalde begiratzen diote munduari puskatzeko beldurrez. Bestek, lehortzeko autua egiten dute. Nahiak deshidratatuta, betiko iraungo dutelakoan.
Jacaranda mimosifolia, Euphorbia martini, Santedexia albomaculata, Astia monuste, Viola tricolor hortensis, Hydrangea radiata, Fontinalis antipiretica, Jacaranda landarea, Orsatricum casasianum, Euphorbia malurra, Cernua, Santedexia revoluta, albomaculata, Narcissus cantabricus, Lurradura, Ginkgo biloba, Viola tricolor, Nymphaea lotus, Agapanthus africanus, Jacaranda mimosifolia, Euphorbia martini, Santedexia albomaculata, Astia lurricara, Viola jacaranda hortensis mimosifolia, Narcissus cantabricus, Ginkgo biloba, Fontinalis santedexia albomaculata, Orthotrichum Astia monuste, Italicum, Licopodiola jacaranda hortensis mimosifolia, Cycas hydrangea euphorbia, Lurra martini, Fontinalis santedexia albomaculata, Ginkgo Orthotrichum Astia nymphaea lotus, Licopodiola jacaranda hortensis mimosifolia, Cycas hydrangea euphorbia martini, Narcissus jacaranda mimosifolia, Euphorbia martini, landarek izen zientifikoak dauzkate, baina zientzia fikziozko izanak. Viola tricolor hortensis, Agapanthus hydrangea radiata, Fontinalis antipiretica, Orthotrichum casasianum, Licopodiela cernua, africanus, Cycas revoluta, Narcissus cantabricus, africanus, Ginkgo biloba, Nymphaea lotus, Agapanthus africanus. Aldarea. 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 Homo sapiens, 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 sapiensetik datorrela uste duen gizaki mota. Dagoen lekuan dagoela ere, dagoen lekuan ez dagoen eta dagokion lekuan ote dagoen pentsatzen duen bizimo. Lur zoruaren arroaldi apala. Aldarea. Aldatzeko area. Esateko eta egoteko espazio privilegiatua. Adibideak. Aldareak dira mikrofonoak, lehen lerroak eta maiburuak. Elizeek aldareak dauzkate. Baita familiek, kuadrilek eta bikoteek ere. Oro har, harremanen atmosfera egokia zaie azteko. Aldaretarrak landaretarren lehengusuak dira. Elikadura. Aldare motako pertsonek dezibelak gosaltzen dituzte. Bazkaritarako begiradak behar izaten dituzte eta falgaraian txaloak. Aldarea normalean habitaten erdiguneetan sortzen da eta eremuak berezko goraldirik ez badu, ingurunea zapalduz egiten du gora aldareak. Gorpuzkera trinkoa izaten du, genetika ona, etika eskasa eta neurriz kanpoko zilborra. Zilborra da garapenaren ikur nagusia, baina eragozpenak dakarzkio egunerokoan. Baliteke gune askotan ez kabitzea eta beste gune askotan bestei kabitzen ez uztea. Zilborra gehiegi handitzen zaionean, ego zati bat ebaki behar izaten zaio ingurunera egokitzeko. Aldarea jakintxua da eta badaki. Sapiens, sapiens, sapiens. Aldareak aitortza behar izaten du. Ez du aski altuago egotearekin. Besteek ere gorago ikustea ezinbestekoa da
aldare izaten jarraitzekotan. Aldareak inguruarekiko konparaketak bihurtzen ditu aldare. Bestela landare edo are lirateke besterik gabe. Landareak, aldareak, beti izan nahi du aldareago, areago, areago. Aldarek ozen hitz egiten eta ozen entzuten dute eta hizkuntza bakarra darabilte. Hitzak erakusten duen bezalaxe, L bakarra daukate. L bakarrak dira. Ez duzu beste denik lapurtuko. Ez duzu neurriz kanpo jango. Amen. Ez zara bekaizkerien eta beste edonon. Ez zara ez dago gizunarekin oheratuko. Ez duzu neurriz kanpo amestuko. Ez duzu nagikeria onartuko. Landarea. Ez zara nabarmenaria izango. Landarea. Zenago itzen. Aldarea. Ez zara kikinduko. Bai bestea kikilaratuko. Ez duzu besterenik lapurtuko. Ez duzu neurriz kanpo jango. Ez zara bekaizkeriara makurtuko. Ez zara ez dagokizunarekin oheratuko. Ez duzu neurriz kanpo amestuko. Denok daramagu aldare bat gure baitan. Landare batekin. Ez aldarea. Landarea. Inork baino zenago hitz egingo duzu. Ez zara kikilduko, ez bai bestea kikilaraziko. Eta beste dono. Ez duzu, ez duzu, ez duzu, ez zara bekaizkerian makurtuko. Eta ez duzu, ez zara ez dagokizun badaukat, moeratuko. Badaukat, ez duzu, banaiz badaukat, ez duzu nagikeria onartuko. Ez zara nabarmenegia izango. Inork baino zenago hitz egingo duzu. Ez zara kikilduko. Bai besteak kikilaraziko. Ez duzu, ez duzu, eta ez duzu. Aldaera. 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 Homo ama eme humusetik datorren gizakia. Zerbait egiteko modu alternatiboa darabilena. Ohikoaren beste ertz bat. Beste ohikoaren ertz. Landaretarren eta aldaretarren familiatan onartu gabeko senideak dira aldaeratarrak. Klima hezeetan hobe bizirauten dute, klima topikaletan baino. Landareak eta aldareak ez bezala, mugikortasunak ezaugarritzen du aldaera. Aldaera erako pertsonak ez dira sustraitzen. Aldaera erako pertsonek nekez lortzen dituzte aldareak. Aldaera erako pertsonek ibiltzeko joera dute. Aldaera erako pertsonak asko bizi dira, baina ez luzaroan. Aldaera erakoek askotan eranzten dute azala haragi berriz osatzeko. Aldaeratarreek negar egiten dute ekosistema alda ezinetan. Elikadura. Zalantzak komeni zaizkiego saltzeko, aholkuak bazkaltzeko eta afaltzeko konfiantza. Ohikoa da ahots anemia izatea eta buruko minak sumatzea ariman. Aldaera erako pertsonak batzuetan ez dira eroso sentitzen euren gorputzetan. Besoak laburregi sentitzen dituzte askotan. Oinak luzeegi geratzen zaizkie. Kosta egiten zaie euren zilborra aurkitzea. Begira da aldatu behar izaten dute.
Eta usaimena neurrizkanpo garatuta izaten dute. Gorputzaren kontzientzia handia izaten dute eta batzuetan osatu gabeak sentitzen dira. Besteetan, soberan sentitzen dituzte gorputz adarrak. Eurenak ez balira bezala. Aldaerek ez dituzte euren gorputz zati guztiak onartzen. Gorpuzleak egiten dituzte. Eraldatuz bizi dira, eurak eta ingurua. Jendea, eurak ordenatzen alegintzen da, baina aldiro desegiten dute euren burua berriz osatzeko. Aldaerak gorpuzleak dira. Paisaia aldakorrak. Paisaia apurtuak. Paisaiak. Paisaiak erak. Osto galkorrekoak dira. Aldareak buztintzen zaizkie oinetan. Landarek gaizki begiratzen diete. Aldareek lurra lokazten diete. Okertzat hartzen dituztelako ikasi dute egokitzen. Aldaeratarrak puzleak dira, gorpuzleak. Eta jende askok amaitu gabe ikusten ditu. Kaosean esertzen direnean, etzaten zaie hortzimuga, euren gustura. Udara, udazkena, negua, udaberria. Udara, udazkena, negua, udaberria. Itxialdia, landare, udara, udazkena, negua, aldare, udaberria, musikoa, udara, aldaera, negua, udaberria, landare, araua, musikoa, aldarea, ziurtasuna, aldaera, kontrola, beldurra, landare, gaitza, kontrola, beldurra, gaitza, eritasuna, sendabidea, sendagaia, zein da gaia, argazkia, landare, aldaera, zia, astraia, lorea, erle, estia, listor, asiarra, Estena, argazkia, tximista, argazkia, gorpuzlea, argazkia, argazkia. Udara, udazkena, negua, udaberria, udara, udazkena, negua, udaberria, itxialdia, araua, euskara, musikoa, musu horrekoa, bat, kakotx, bost, metro, ziurtasuna, kontrola, beldurra, gaitza, eritasuna, sendabidea, sendagaia, indagaia, landarea, azia, sustraia, gorea, etlea, ezia, listora, ziarra, estena, zestada, tximista, argazkia. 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 Argazkia.
gure aita itxasoetan zerana, santu izan bedi zure txirla, etor bedi zure fauna, egin bedi gure naia, zeruan bezala lurrean itxasoan ere. Emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, zorrak, zorrak. Guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta gu tentaldira eraman. Eta ez gaitzazu atera gaitzetik. Thank you.
Thank you.
Thank you.